Kaixo, zein izan da zuen ustez historiako asmakizunik garrantzitsuena? Bai, gaur, gurpilak izango ditugu hizpide. Hasteko, Michelinek Gasteizen duen lantegia bisitatuko dugu. Eta gure autoek daramatzaten pneumatikoak nola egiten diren ikusiko dugu. Baina pneumatiko guztiak ez dira berdinak. Egoera bakoitzerako zeinen jartzea komeni den ikusiko dugu. Eta zergatik dute trenen gurpilek forma berezi hori. Gaurko saioa bai izango dela biribila. Has gaitezen! Pneumatiko bat, printzipioz horrela ikusita, gomazkoa edo kautxuzkoa eta borobila. Ez du ematen hainbeste teknologia duenik barruan, baina ez da ala izango, ez da horregatik gaude hemen. Ez da pentsatu ere. Oso ez ezaguna da, baina goi teknologiakako produktu bat da. Eta bere barruan 200 konposatu ezberdin baino gehiago dituena. Askotan, kontrajarriak diren eskakizunei aurre egin behar diena, eta hori lortu ahal izateko, eta loko produktu bat egin ahal izateko, materiaren jakintza handia eunkin behar da. Goi mailako teknologia esan duzu, eta behar badorratzen duzu pneumatiko hori da, horren adibidea, ez da, ibilgailu elektrikoentzako propio diseinatutako pneumatiko bat, ez da? Ibilgailu elektrikorako danak balio dute, baina hori berezia, etekin gehiago ateratzeko sortutako gama bada. Azken finean badago ezberdintasunak, behikulo hauen eta normalen tartean, orduan haue pisutsuagoa die, parra ez zuzenean bidaliko die, eta oso importantea da errodadura erresistentzia gutxi izateko, autonomia lortzeko. Teknologia eta berrikuntza, etengabe egon beharko da pneumatikoak hobetzeko hausnartzen, ez da? Bai, berrikuntza guretzako oso importantea da, eta produktu horiek egin ahal izateko, berrikuntza ere behar dugu gure prozesuetan, eta azkenengo teknologiak erabiltzen ditugu, adimen artifiziala edo robotika, besteak beste. Nolakoa izango da, etorkizuneko pneumatikoa? 100% jasangarriak izan beharko dira, bere burua birsortzeko gai izango diranak, eta kanpoko exigentziak aldatzen diranean, lanola, zerrakinik euria, edo elurra, edo beroa sortzen dela, bere struktura aldatzeko gai izatea, hobeto erantzuteko, botoi batekin, eta hoxe da, eta une horretan badukazu, negurako prest dagoen pneumatiko bat. Hori etorkizunean. Gaur egun erabiltzen diren pneumatikoak nola egiten diren erakutsiko dugu, ezta? Hoxe. Oso ondo, David, eskerrik asko. Ni eskertzuri. Kaixo, Jonander, hemen goma egiten duzue, eta zuzara goma horren kalitatearen arduraduna, ez da? Hori da, ongi etorri gure eskerrik asko, Davidek esan du oraintxe, 200 osagai baino gehiago. Asko dira horiek, ez da? Asko dira, baina osagai nagusi buruz hitz egiten badugu, lau ditugu. Kautxu, noski, hori da gure osagai nagusia, ez da? Gero indar emoteko kargak. Denok ez etxoen dugu negro de carbono, ere bai kolore beltza ematen du gure pneumatikoei. Ikatza edo beltza garai baten erabiltzen zen, ez da? Handik dator. Beste aldetik produktu kimikoak, eta gero beste osagai oso importantea da bloke vulkanizatzailea. Vulkanizantearekin pasatzen dugu plastikotik elastikora. Horregatik da hain importantea. Esan duzunez, kautxua da osagai nagusia. Kautxu naturala dago eta sintetikoa ere badago, ez da? Zein erabiltzen duzue? Bata da beste erabiltzen dugu pneumatiko motaren arabera. Adibidez, ingenieritza zibileko pneumatikoak erresistentzia handia eskatzen dute. Nola lortzen dugu erresistentzia hori? Kautxu naturalarekin. Kautxu naturala gogorragoa edo resistenteengoa da. Hori da. Beste aldetik, turismoko pneumatikoekin erabiltzen dugu kautxu sintetikoa.
osagai ez hitz egin dugu, hitz egin dezagun orain, prozesuaz. Nola fabrikatzen edo egiten duzu goma hori? Bale, modu simple, modu erreza batean azaltzen badugu, guk hemen egiten duguna da, kautxua moztu, hainbat osagai baldintzaileekin batzuetan gehitu, guztia nahaztu, eta azkenean laminatu edo igertu. Xafla moduko batzuk. Hori da. Alba Irigoras, RM lantegiko kalitate zuzendaria zarazu, ez da? Zer da RM lantegia eta zer egiten duzu hemen? Hori da, hemen gaz, errefortzu metalikoen aktibitatean eta ekoizten duguna die kableak eta uztaiak. Hauek pneumatikoaren egitura osatuko daude. Izan ere metalik gabe ez dago pneumatikorik egiterik, ez da? Kautxuarekin batera osagairik garrantzitsuen eta oinarrizkoa esango dugu. Hori da, beraien funtzioak die karrak soportatzia, bebai indarrak transmititzia eta ibilgailua gidatzea, horraitzi da garrantzitsua, kablea eta uztaiak. Gomazkoak bakarrik izango balira, txof, ez da? Hori da. Zein izango litzateke, errezeta? Gure prozesua altzauritegitatik datorren alambroitik hasten da, eta ostean diametroa jaisten juten gara igezketa hotzetan eginez, eta behin prozesu hori burututa dagoenean, tratamentu kimikoak eta termikoak aplikatzen ditugu propietate berezi batzuk lortzeko. Tratamentu guzti horiek propietate batzuk emuten dituzte, eta gero trefilaketan ere bainuak behar ditugu trefilatzeko, eta horrek guk ekoizten ditugu, eta hor bai daukogu gure errezeta propioak. Ezin duzu esan, ez da? Zeintzuk diren. Ikaragarri bitxia da, azkenean kable fin horrek edo alambre fin horrek duen kolore alde batetik, ez? Urre kolorea, eta ezin dela ukitu, ez da zergatik? Bai, urre kolore hori latonatuak ematen dau, eta gero ezin dugu kablea ukitu babesik ez badaukagu, adesioa ez galtzeko. Gomak eta metalak bat egin dezaten, gogor, ez da? Hori da, geroko prozesurako garrantzitsua da mantentzea. Oso ondo, Alba, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Kaixo, Santi. Kaixo, Iñaki. Bueno, ikusi dugu metala nola lantzen duzuen eta goma nola eskuratzen duzuen. Eta hemen egiten duzuena da biak batekin. Nola egiten duzu hori? Hainbatzen ditugu karkasa sortzen, bale? Makina honetan mak izenekoa. Mak atzan dugun hau. Hori da. Eta makina honek daukana da erreia bat, non danborrak pasatzen dira pausuz pauso, eta beraien gainean produktu guztiak, geruza guztiak jartzen ditugu. Pixkana, geruza bat, beste bat, hau lortu arte. Nola baik hemen desegina duzuen puzzlea osatzen duzue makina horietan, eta hau lortzen duzu, ezta? Honek goma du eta metala du, ezta? Bai, hemen barruan. Bauka adibidez hemen alboetan metalezko uztaiak, eta beraien funtzioa azken finean da, gero pneumatikoa kokatzen dugunean gurpilean ondo egokitzea. Hala ere, honek ez du pneumatiko, buruan dugun pneumatikoaren irudirik eta ze falta zaio? Bale, falta zaio batez ere errodadura banda, ez? Beste bukaera prozesu bat dago honen ostean, beste pare bat geruza eta batez ere errodadura banda. Honek badu, errodadura banda. Hori, hemen ikusi dezakoguna. Jarriko dugu, honek badu pneumatiko bateko itxura, ez da? Bai, hori da. Orduen, hau da azken finean kontaktuan egongo dena errepidearekin. Bandaja deitzen diguna, azken finean da pneumatiko gordin bat.
eta hau pasatuko da bukera prozesutik prentsetara, egozketa prentsetara. Pneumatiko gordina, Beraz, sukaltzea. sukaldatzea falta zaio, ez? Egoztea izan ere, honek ez du ez marrazkirik, biguina dago. Bai, ukitu ezkero, biguina dago. Hori guztia prentsetan lortuko dugu. Egozketa prentsetan azken finean vulkanizazio prozesu bat sortuko dugu. Temperaturaren eraginez, gomaren kautxua pasatuko da egoera plastiko batetik, egoera elastikoa. Zer nolako labeak dituzue? Alde batetik daukagu prozesu tradizionala, eta horretan temperatura sortzeko lurruna erabiltzen dugu. Eta lurruna hori egiteko gaz naturala. Beraz, gaz natural erregai hori murrizteko, kontsumoa murrizteko, eta bere ondorengo emisioak murrizteko ere, gaur egun prentsa elektrikoak jartzen eta erabiltzen ari gara. Hor, gainera ikusi ditut, robotak zebiltzala, ez da? Labe horien inguruan. Berriak, prozesu automatizatua, guztiz, eta robot horiek ematen digutek kriston malgutasuna eta fidegarritasuna ere. Datu batzuk emango ditugu, zenbat pneumatiko egiten dituzue, hemen dituzuen 6 lerro hauetan? Esango dizut, 30.000 pneumatiko eguneko, da gu daukagun gaur egun gaitasuna. 30.000, asko da hori. Bai, du hori. Oso ondo, Santi, eskerrik asko. Bai, zuri mi esker. Kaixoneko, egunon. bueno, handiak dira, zen urretaz ari gara. Hori, hemen ikusten ditugun grupila hauek dauzkate garaieran 4 metro baino pizkat gehiago. Eta pisua? Eta pisua hori, naiz da guk goma ikusi, 5 tona baino pizkat gehiago. Bueno, kurpila handi hauek obra zibilera bideratuta daude, eta hori da, behar da, zuek berezi egiten zaituzten ez. Bai, ze azkenean, mehatzariek gurpila erosi behar dutenean, ez dute bakarrik salneurria begiratzen. Beraientzat, osagai kritikoa da, ze ibilgailuan ahalik eta gehien nahi dute martxan eduki bere mehatzaritza. Iraun bezala, ez da? Ez kalitatezkoa izan da. Hori da, eta beraiek begiratuko dutena da, zenbat tona produktu mugituko dituzten gurpila hauekin. Fabrikatzaile asko ez egongo horrelakorik egiten duenik, ez da? Egia esateko ez, nagusiki gara gu eta beste fabrikante bat. Zenbat egiten dituzue horrelakoak, egunero edo urtean? Normalean ez ditugu zenbat gurpila egin ditugu neurtzen. Tonetan neurtzen dugu zenbat gurpila atera ditugun, egunean 200 eta 300 ton artean egin ditzakegu, eta gure bataz besteko pisua gurpil bakoitzarentzat bataz bestekoa da. Batzu pisutsuagoak dira. Tona eta pixka bat. Oraintxe kalitatea aipatu duzu, ez da? Nola zainten da, monstru hauen, tramankulu hauen kalitatea? Medikuntzarekin alderaketa egiten badugu, gurpil guztiak medikuntza orokorretik pasatuko dira. Eta hori da egiaztapen bisuala. Ikusiko ditugu kanpotik ea ondo dauden. Eta gero batzuk pasatuko dira beste medikuetara, bale? Adibidez, batzuei egingo diegu X-izpien plakak. Eta hori ikusiko dugu ezurdura metalikoa nola duten. Beste batzuei egingo diegu ultrasoinuak. Ultrasoinuak dira ekografiaren antzekoa. Eta zer bilatuko dugu hor, ea barruan aireko poltsak dauden edo ez. Obra zibileko pneumatikoen ingenieritza arduraduna zara zu, ez da? Bueno, orain, automatizaziotik gatoz, baina eskuzko prozesuak dira, hauek, pneumatiko txar hauek egiteko erabiltzen direnak, ez da? Hori da. Bueno, oraintxe bertan ikusi dituzue turismoko pneumatikoak, horiek automatikoki egiten dituzte, baina gure prozesua, azkenean eskuzko prozesua da. Eta nola egiten dira? Ez da, esan dugu eskuz egiten direla, baina hori da. Zein da prozesua? Mihiztatze prozesuan, materia konposatuak eta kautxozko eta metalezko osagaiak geruz ezberdinetan integratzen ditugu. Dena den, gaur egungo bilakaera teknologikoak eta prozesuzkoak albidatzen, eramaten gaitu fabrikazio gehigarrirantz. Azkenean pixka bat automatizazioran ari dela bideratzen hauen fabrikazioa ere. Hori da. Oso ondo, etxibero, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei.
Gurpil guztiak biribilak dira, baina denak ez dira berdinak. Hori argi ikusten da pneumatikoak saldu eta muntatzen dituen Txepetxa taldea enpresaren biltegian. Milaka daude apaletan, neurri askotakoak. Itxura edo marrazki ezberdinak dituzte eta denak kautxuzkoak diren arren, batzuk bigunagoak dira besteak baino. Ze alde dago batetik bestera? Hasteko, hona hemen oinarrizko sailkapena. Pneumatikoak 3 taldetan sailkatzen ditugu. Dira udarakoak, 4 estaziokoak eta negukoak, elurretakoak. 4 estaziokoak eta elurretakoak direkzionalak dira, sentido bakarra daukate. Eta udakoak izaten dira bai asimetrikoak eta bai simetrikoak. Batzuk asimetrikoak diranak, dibujoa barnekaldean desberdin izaten dute, baina beti prestatuta uraren ebakuazioa egiteko. Diseinu bereziak. Eta 4 estaziokoak eta elurretakoak daukatena dira ura ondo ebakuatzeko diseinua, marrazkia, baina baita ere laminila berezi batzuk elurrak ondo itxeritzeko. Uda, negua eta 4 urtaroak. Printzipioz, sailkapenak berak argi uzten du pneumatiko bakoitza noiz eta nola erabiltzeko dagoen pentsatuta. Hala, bata ala bestea aukeratzeko irizpide nagusia, bataz besteko baldintza meteorologikoak dira, baina ez da dirudien bezain sinplea, badiran nabardurak. Errepide motak, gidarien ohiturak, kotxearen beraren ezaugarriak, egoera guztietarako balio duen eta behar guztiak aseko dituen pneumatiko perfekturik ez da existitzen, baina bai, kasu bakoitzean erantzun egokiena emango duena. Horregatik, erakustaldi bat prestatu dute Txepetxakoek. Aukeratzeko garaian, ezaugarri horiek funtzionatzen ikusteak lagunduko digulakoan. Probarako aukeratu dituzte, udako pneumatikoak eta 4 urtaroetarako pneumatikoak. Lehorran normalian bai udako pneumatikoa eta 4 estazioko pneumatikoak errendimendu ona daukate. Ez dago ezberdintasuna askorik. Baina ezberdintasuna uretan dakagu. Euririk ez eta horregatik, putzua sortu egin behar izan dute pneumatiko bakoitzaren errendimendua erakusteko. Izenak kontrakoa pentsarazten badu ere, udako pneumatikoa da uretan ibiltzeko onena. Udako pneumatikoak baduz marrazki asimetriko edo simetriko bat, eta bere kanalak egiten dutena da, lurrarekin egiten duten presioaren arabera, egiten duena da ura hori ebakuatu. Eta beste pneumatikoetan, o 4 estazioko pneumatikoetan, errendimendua ez da hainona. 4 urtaroetarako pneumatikoen abantaila da, bustian nota ez zainona atera arren, batez besteko emaitza altua dela. Alegia, lehorrean, euritan, elur naiz izotzetan, ondo moldatzen direla. Negu gogorrak izaten dituzten herrialdeetan edo zonalde menditsuetan oso zabalduta dago neguko pneumatikoak erabiltzea. Frantziako departamentu batzuetan adibidez, azaroa eta martxoa bitartean, nahitaezkoa da neguko pneumatiko homologatuak eramatea, edo halakorik ezean, maletategian kateak eramatea. Ipar Euskal Herrian ere, indarrean izaten da araua zenbait tokitan. Seinale hauek adierazten dute non hasi eta bukatzen den bete beharra. Hasieran esan bezala, neguko pneumatikoek marrazki berezia dute elurretan edo izotzetan trakzioa lortzeko, baina osagaiak ere bereziak dira. Daukate silize gehiago, ikatza eta olio nasketak ere desberdina dauzkate, udarakoekin konparatuz, eta horrek ematen dio konposizio bat 7 gradutik beko klima dagoen lekutan ez kongelatzeko eta ez ostutzeko pneumatikoak beroan mantentzeko, bere lana, bere funtzioa ondo betetzeko, miguina mantentzeko.
Lau urtaroetarako neumatikoak udako eta negukoen erdibidean daude. Hauek ere konposatu bereziak dituzte, hotzarekin goma gogortu ez dadin eta gurpilak errendimendua galdu ez dezan. Laminatxoak dauzkate baita ere, baina ez negukoek bezain beste. Proba egiteko kaleko temperatura jaistea zaila da, baina elur moduko zerbait bai sortu daiteke irina erabilita, marrazki ezberdinek uzten duten arrastoa ikusteko. Bukatzeko aholku batzuk. Bat, begiratu neumatiko guztiek duten etiketari, hor jasota daude zehatz bakoitzaren ezaugarriak. Dabilenean ateratzen duen zarata, euritan duen errendimendua edo energia eraginkortasuna. Bi, zaindu presioak eta eraman gurpilak ondo lerrokatuta. Eta hiru, neumatikoak aldatzen dituzunean, izan kontuan ondorengoa. Badago hor mito antzeko bat, bezero guztiak nahi dutela neumatiko berriak aurrean jarri, trakzioa dela eta. Baina fabrikanteek eta gure esperientza ere bai diote neumatiko horiek atzeko ejean jartzea. Subbirajea izaten dugunean zailago delako kontrolatzeko. Informazio guztia eskuratu dugu. Orain, erabakia, zuen gidarien esku dago. Zulatzen ez diren gurpilak badaude? Bai. Aire ganbera duten gurpilei buruz arituko bagina, erantzuna ezezkoan litzateke. Egia da, badirela zulaketen aurkako neumatikoak babes ganberez eginak. Hauek zulatzen direnean ez dute kolpetik galtzen airea edo presioa. Hortaz, neumatikoak erabat ustu arte zenbait kilometro gehiago egiteko aukera ematen dute. Baina badira benetan zulatzen ez diren prototipoak. Neumatiko honek ez du aire ganberarik eta xafla elastikoz osatua dago. Eta jakina, egurrezko gurpil tradizionalak ere ez dira zulatzen, ez da trinkoak ere, eta trenen altzairuzkoa ere ez noski. Trenen gurpilak ere biribilak dira, baina biribiltasuna zarago bi ezaugarrik egiten dituzte berezi. Metalezkoak dira eta forma konikoa dute. Zergatik metalezkoak eta zergatik itxura zehatz hori? Arrazoia ezagutzera Euskal Herriko Unibertsitatera jo dugu, Bilboko Ingeniaritza Eskolara. Ate irekien eguna da gaur eta trenbideen dinamika ikerketa taldeak eskalan egindako instalazio bat jarri du. Ideia da gurpilen funtzionamendua ikasleei erakustea. Hasteko, hitz egin dezagun materialaz. Entsegu bat egingo duguna izango da alde batetik botako dugu rampa honetatik bi ardatz muntatu hauek, bai? Bata goma barik eta bestea gomarekin. Eta ikusiko dugu noraino ailegatzen diren. Emaitza begi bistakoa da. Metalezko gurpilak dituzten ardatzak askoz ere urrutirago iristen dira gomazko gurpilak dituztenak baino, eta horrek energia eraginkortasunean du eragina. Trenbidearen funtsa, gurpilaren eta altzairuaren arteko kontaktua da. Erraia eta altzairuaren artekoa, eta ala izan behar du. Kakoa da trenbidearen sekretu ezezagunenetako bat. Altzairua eta altzairuaren arteko kontaktua izugarri eraginkorra da energia kaleraren ikuspegitik. Ia ez da energiarik galtzen aurrera egiterakoan. Marruskadurak eragina du noski, baina bada beste faktore garrantzitsuago bat, eta da, altzairua oso material zurruna denez, gurpilaren eta errailaren arteko kontaktu puntua oso txikia dela.
Ikasleek ideia bat egin dezaten, konparazio hau erabiltzen dute. Bilboko Iberdrola dorrearen 60.000 tonak A4 tamainako paper horri baten gainean joango balira bezala da. Energiaren ikuspuntutik abantaila itzela da hori. Hay un ejemplo muy ilustrativo que es cuando... Ona adibidea adierazgarri bat. Hondartzan, area lehorretan bizikleta zibiltzea ikaragarri nekagarria da. Energiari gehiena, area deformatzen gastatzen delako ez aurrera egiten. Altzairuak kontrakoa egiten du. Energiari gehiena aurrera egiteko erabiltzen da. Ez da deformazioan galtzen. A avanzar, no a deformar nada ni a perder energía en la deformación. Kotxe batek bihurgune edo kurba bat hartzen duenean, kanpoaldeko gurpilek distantzia luzeagoa ibili behar dute. Hau da, azkarrago egin behar dute bira barrualdekoek baino. Eta diferentziala da, alde hori orekatzen duena bihurgunea ondo hartzeko. Trenek ordea ez dute diferentzialik, gurpilen forma da funtzio hori betetzen duena. Es tremendamente ingenioso. Izugarri burutsua da, izan ere ardatza bihurgunean sartzen denean kanporaka mugitzen da. Eta profila laua ez denez, inklinazio apur bat duelako, kanpoko gurpilaren erradioa barrukoarena baino handiagoa izango da. Eta horrela, kanpotik doan gurpil hori barrutik doana baino azkarrago joango da. Ikus dezagun praktikan forma ezberdineko gurpilez osatutako ardatzek bihurguneak nola hartzen dituzten. Hau guzti zilindrikoa da, botako dugu, aber ze gertatzen den. Alferrik, zilindroa errailetatik irteten da berehala. Ea zer egiten duen honek? Forma konikoa du, estuagoa erdialdean, zabalagoa kanpoaldean. Zertxo bait hobeto, baina ez du bihurgunea hartzea lortzen. Ea konoa alderantziz jarrita zer gertatzen den? Konikotasunean fijatzen bazarete, hemen diametro handiagoa da eta hemen txikiagoa. Orain bai, forma koniko zehatzonek, errailen erdira ekartzen du ardatza bidetik irten nahi duen bakoitzean, bai bihurguneetan eta baita bide zuzenetan ere. Hona hemen trenen gurpilen forma bereziaren azalpena. Gaitasuna du kokapen egokia berreskuratzeko eta bihurgunea hartzeko diferentzialaren beharrik gabe. Bi gurpilak askatu beharrik gabe. Bere burua gidatzen du, zehazki. Printzipio simple eta eraginkorra da trenbide teknologiaren oinarrietako bat, eta lan sakonago baten abiapuntua. Horretan dabil azken urteetan trenbideen dinamika ikertzen duen taldea. Gurpilen profilik egokienak diseinatzetik, abiadura maksimoa baldintzatuko duen esekidura sistemaren zurruntasuna erabakitzeraino. Bitxia da, nolabait gertaera mekaniko guztiak azkenean gurpilaren eta errailaren arteko kontaktu puntu txiki horretara eramaten gaituzte. Indar asko transmititzen dira bertan. Horrek vibrazioa eragiten du, higadura eta zarata ere hor gertatzen dira, erosotasuna galarazten du horrek, errodadura zailtzen du, lubrifikazioa ere aztertu behar da. Fenomeno dinamiko horiek ikertzen ditugu, hobetzeko eta optimizatzeko. Asko dira bai, trenaren azpiko puntu txiki horretan aztertu eta kontuan izan behar diren faktoreak, bidaia erosoa eta segurua izan dadin, normalean, gainean doana ohartzen ez den arren. Gurpil denak borobilak direla esan dugu gaurko saioan, baina ez da egia, karratuak ere badira. Hainbat asmatzaile saiatu dira, ametxero hori egia bihurtzen eta batzuek lortu ere egin dute. Gainera, adibidez, zoru borobildu baten gainean ederki egiten dute aurrera hauek. Beste hauek ez dira benetan karratuak, efektu optiko bat da. Eta ingeniari honek berriz, ondea makinen beldarkaten sistema erabili du bere bizikletari gurpil karratuak egiteko.
Bai, funtzionatzen dute, nolabait, baina gurpila asmatuta dago. Eta biribila da. Datorren aster arte, agur!